Kaixo artistak, kaixo irakasleok, zuen geletan lehen hezkuntzan ziur nago pilo bat era dituzuela otsailak 11a eta martxoak 8 lantzeko, ezta? Ba, hemen ariketa praktiko bat gero umeek etxera eramateko proposamena egin nahi dizuegu. Hemen 7 emakume eta beraien asmakizunak ikusiko ditugu. Beraz, PowerPoint bat ere honekin batera dator, 7 emakume dira eta kontua zein da? Kontua da, poliki-poliki, emakume bakoitza, hemen itxastea eta bere ezaugarriak jartzea. Beraz, hemen bakoitzak bere izena jarriko du eta PowerPointean agertutako emakumea bere izena eta ezaugarriekin irudia ere jarrita, hori bai, ba, ume bakoitzaren ezaugarriak kontutan hartuta agian guztioi ez diegu exigituko berdina, ezta? Beraz, adibide bat ikus dezagun. Lehenengoarekin hasiko gara eta hor zein da? Mary nor da? Mary Anderson da zein da? Haizetako garbigailua. Orduan haizetako garbigailua, pues kontua da anistasunari begira, ba bakoitzarekin ume bakoitzari eskatuko dioguna. Hemen paperean, ezta? Irudia hemen itsatziko dute. Bere izena hemen eta gero, pues, nahi dute nahi datzi. Hemen ba malguak izan gaitezke. Nik adibidez, letra txikiekin jarri dut eta oso idatzi dut, baina gean umeekin, ba batzuk oraindik otsailean martxoan egonda lehenengo mailan, ba gean batzuk oraindik letra larriz idazten dute, ala gean bakarrik idaztea, pues gako hitza, ezta? Haizetako garbigailua. PowerPoint bat denez, gero zuek moldatu, agian piktogramak ere jarri nahi dituzue, zuek pentsatu. Eta gutxi gora bera, horrela gelditzen da. Gusten duzuen ez, bani dena letra txikiz egin dut, baina agian nahi duzu goikoa haiek letra larriz idaztea, agian nahi duzu gauza gehiago haiek idaztea, edo haiek uste dutena edo ikusten dutena beraien hitzez idaztea, agian norbaitek simbolo hau portadan jarri nahi du, ez dakit gero, ba, bakoitzak ikustea zer nahi duen. Hori bai, agian norbaitek ez dakit nola inprimatzen den horrela, behitu. Kuaderno moduan inprimatzeko, inprimatu klikatzean, zuek hor klikatzen duzue, eta propietateen barruan, bi aldetatik inprimatzea klikatu beharrean, liburuzka inprimatzea. Eta 8 direnez, baterako dira dina lau formatuan. Baina nahi baldin baduzue handiago ateratzea, bazuek dina irun jarri alduzue. Beno, espero dut, zuentzako erabilgarri egin izana. Agian beste zeo zer jarriko dut, baina hori lehenengo mailan ikusten genuen inauteriekin eta bestea, agian alde batetik otsailak 11 eta bestetik martxoa 8 dandanak separatuta lantzea, ba, lantzea agian gehiegi zela edo ezken ukala denborarik. Orduan ideia hori izan dugu biak pizka bat fusionatzeko. Dinot idatziz. Gero, gelan egunerokotasunean beste era batzuetan ere landuko ditugulako. Beno, beste bat arte.